mundua Hautontziak azkezulean Jakintzak biltzen dituenak Min ere biltzen doa Ez du itoko morfina Jainkoaren azken arrastoaz Zutan bizikaten guztiak Harriaz baliatzerakoa bakarrik garagu Jainkoaren azken arrastoaz Zutan bizikaren guztiak Harriaz baliatzerakoaz Zutan, ekin dantza zutan Zutan, ekin dantza zutan Gabon! Gabon tialt, zemoz. Ondo, mentxe, justu gotxeko betatzen nian, enpapelada eharra, zuharri, ja? Bai, itzake merito makala, ja. Baina, kuriosia ez, gaina buruz bera kantu bozue grabaudik, eso? Bai. Bueno, claro, hor, asuntuan buruz beraka grabau, eta aparte doble velocidadien kantu zeo grauta eta gero efektu itek buelti eban imagena eta gero kantu ere imagena beak ez, erdira makalduta bezala. Orduan, toma batzu den genizkian da kuriosu, merito asko zuharrik hor agontatzen. Kuriosu, Bueno, azteko hori, gabon daite txatintza duten da noirea. Betiko martxan hasi batzuk, ni beti azteko gustatzen zite pixket, hori gonbideo bagoitze bere buru pixket aurkeztie, nundi gatorren, aturte, noiztik gabeien gitarrikin, nola izendeken pixket gitarrikin aire esperientzixe, hori euk kontaune dikoen. Eharki. Josu izenaia, Josu Garate, azpeitiarra nau, eta, oin 40 urte zazkeat, eta,
ni, txikitati musika mundu ibili izen nauk, musika eskolan da bar, baina ez gitarrekin, trompeti ikasten zinituan. Eta bere martxan zikean. Eta 12-13 urten euskela ACC deskubri unian, Ballbreaker diskua. Netzat izenuan, esatean un antes y un después bezala ez. Eta esan nia, hostia, gitarra, da ikusi nian lehelo bideoklipeak horatzen nauk, Jarra Sarrok, eta zeben singelana, eta esan nia, hostia, ni gitarri jotzen ikasten nahi. Eta zenituan, musika eskolan, nire irakasle izentzan Juan Lu, zestuarra, dana erakutsi zitean, da bizi osoago eskertutuako no baina, behai. Eta 12-13 urte horietatik hasi eta 18 urte arte unibertsitate hasi arteko garaioetan gehiena horrik hasinean. Bai gitarra, zango hau klasikua eta bai elektrikoa, bilek. Eta horra segitxoan, lehenengo baitare launekin, lehenengo grupuen, da urrustilea jun lokaleta, eta hor nire lehenengo pinitu egiten, parea taldetan, kontzerto batzuk joetxean Azpeitin, eta Zestun, Gaztetxien, betiko inguruko lekutan, ez. Eta ondo, egile gero, 18 urtekin da unibertsiatea hasi, eta lagun batzuk garea, eta bestik honea, eta gero kanpoa, eta pixket, talde asunto hori bizket bajaintzala, eta horren ondorioz nire igual gutxillo jotzen hasi nitzela. Ez nauk segula izen gitarrista eta txina asko joduna, gehiago izen nauk lokalekua. Eta orduan egile esan nire gitarrekin haugen denbori eta esango nik gitarreko teknika kapaziak pixken bajatzen jontzila. Baina, urte batzu betzeat, 7-8 urten auskela esan, ostia, berez hasi berdiat retomatzen asuntua. Eta, garai hartan horre, eskoriatzen bizin itxuan, eta arrasaten ezautu nian mexikano bat, gitarrista bat, eta egin klase batzuk hartzen honituan, betzeat, 3-4 urte, olakon bat. Eta bizket berriz martxi hartzen. Bai. Eta gaina aparte plus bat eman zitean tipu, porque aparte beha harmonia eta gauza desentera gutzi ziztean. Eta egile izan nuen berriz engantzain zitela. Egile bizket bajauta ezela eginean hori, lotura hori, eta berriz engantza zitean, da desentea zenitxuan jotzen berriz. Eta pixket horregin batea, justu neko arreliago Markesa Fridays Crew jotze, kantatzeunak, arek kaso entzitean, gitarrista bertze dela, eta jeina zenitxoan justu gara inguru hartan. Eta, egile esan plus bat izenuan baitan etza, porque esan diatenanik, hori gustatzitean, ez pixket lokala, eta Giro hori, ez? Taldi juntau da. Bai. Eta kantu gata, eta egile esan gaina grupukin, oso agradezidu publiku daken grupo badek, edozen lekuta jun, normali jendi beti kontzertotan, eta horrek plus bat emateik ez, eta baita horrek eman izentzia aukeri, disko batzu gratzeko, estudiuk ezautzeko, gero oitzengo jaurtaz, baina eta pixket berriz baita ere mundilun sartzeiz, ez? Grupo hau esatzitu bestietzea ze, tributu bat ingoe grupo ontako animako alaiz, eta pixket errueda hortan sartzeaiz, eta pixket komplementatzen juteiz, ez? Ire taldiak baina ero kolaborazio egite ditu bestie, o beste grupo batetik otzeitea da, egile esan, pixket komplementatzen juteiz, ez? Eta indala urte eta erdi, pandemile, roli horrekin egile esan, pixket, Friday zenare pixket blokeauta gerauan, eta egile esan
kontzertuetare gutxillo, eta nik, ostia, bernian pixket. Esan dia, nik etxin jotze horitare, ez tek nire guztoko gunetakoa. Pandemizien alain berko ban, ez? Etxin jo beste etzon. Bai, egin esan, orduan bai, zehose gehiago jode izen nula. Baina bernian zea hori, ez? Ata hori, zango ja, bateri egin, eta bueno, trinifoseko txubelek, aparte aspalditi ezautzetenak kaso intzitean baitare, eta zehitxo monoi proak no nik betitik segibeten grupoa den gaina, gazte dituan eti hor, eta bueno, anima entxoan, da egia esan, oso ondo, orduan diken kontzerto batzu joitxe hau, epe bat grabai hau, lehenko udera ardilien, eniautekin, zestun, nego gaztainakin, eta horra egituk, kontzertu batzu jotzen, da egia esan oso guztua, grupo interesantiek, musikalkire asko betetzezik, rolluek, rock, metal, stoner, beti mama izendeten musikidek, eta gero behaiek jotzen, bueno, izton, esperientzi ezak ezen egat. Kantua jo hau da, irutoman ja ondo jotzeak, enteitzek, gozaba hori baita ere, ez? Talde baten hola, eta bueno, eta ondo, hoxe, pixkene bagaji hola, pixket hori izango ban. Eta, bai, eta bueno, momentun, hori, gehien bat, elektriko nahi nok, gehien bat, trinifoseko kantuekin, kantu prepatzen, eta kontzertuek, eta hori dana. Eta, bueno, klasiko pixket, aparte dut ezagat egin izan, hortzeo garmaiun, gordet aspaldiztia datzea. Bueno, Eo nahi momentu bat, zio gauzat lehenezki eta bexau, batematek diru botatze genin, nintzen diru botatze gauk edizio, ez? Eta hori, matematek diru botai, eta klar, zuta darren jotak enzolu egin zonatzen momentu hontan. Orduan, klaro, itzuki aldinak ez da etxeak, solo gozu zio graute, orduan honen zaio homer, hau, nire fallu bega, zena eat, bukatzen altan. Zehoza hitzetzi du, baina azkenin, jazta, jazta. Bueno, lehenegotan, eskerri asko Xabino, sartzea ez gitarrin sorteoa sartuko hau, zera noizen goiaten sorteoa, baina barrure hijo. Bai, hori, bere garaxen jarri nian, premiso bezala hori jarrizkoa neuk solu jotzen niala bezala. Ez dira da aldao, gitarrizketatan da igual, ez oso utilez, eta derrepente izketan nahi gatu, budatan agozteik. Baina, eskerrik asko ze diru botaziek. Hori importantina hori. Bai, hemendik asko jateik etzio, de hecho, horregatik ja, gitarrin sorteuna, en plan de, bueno, jake nahi laguntzei usten pixket diru, atzea bueltan azomaneo gitarra merkena sorteako ja, baina batez baino ez? Ondo zeok, ni bazaukea bat, azomaneko 20 euroko gitarra bat. Nolak 20 euro? Bai, 20 euroko Telecaster. 20 euro harri? 20 euro banian, bere garaien, Telecasterran kopia baik, eta esan nian, zen mozkudan da, aldeu zanin, harrituta janitxoan, porque pixaitik. Este enkarto izkua, Tenían utzi hongo gau barrutiko, ez de posible. Eta, de hecho, kontzertu maten jotan atxeok. Baina, hostia. Bai, baina, a ber, danadek, baina eske, prezio hortan. Ja, nik topa odiaten merkena hola gaur egun, hori, Mar, laro, buelta hortan. Bai, bueno, a ber, urte batzu dituk, erozin dula. Igual ja 10 urte izango dituk. Baina, alare, 30 izan dara, giztonak. Bai. Eixek azteko aukera honak, baldi nahi diru. Ea gitarra honeta jute baldi. Hor... Osontago grazio. Ondo, berri. Tokatzen zagon honi. Hori, haitzen esaten espainolin egola eta aukekela... Bai, oin pixketin bai, azkenin denborire. Gauza asko nahi izetitxe hoiti eta gitarri dedikatzea duteni momentuz grupugin enfokauta eta bueno, hortzeok eta bere arainen eginean, burun proiektu bat hola desente kantu hola preparan itxean klasikuk eta grabazio bat oiteko
bueno, hortzeago pendiente zeok, a ber, eure ematen, bueltatzen manauko, zeratzen Eure kantu propixugin. Eso. Cover tipoa. Zaukean nik, oinbesteko kalidadik eta Bueno, imaginazitek. justu nahiko ondo tortzite gau, ze ja pixket elkarrizketa materian sartu batzuk. Argi. Eta lehenengo atala bat izite kompozizizui buruz, ez? Aha. Orduan, alde hortatik izan dek ez daukekela igual zea hundik komposatzeko zea, o, en plan, atatzetxuk ideak, atatzetxuk riffek, bai Fridaysako, bai Triniko, o geixo haiz hunda jo, etxeun gitarrista bat. Eta nahi izan ze jo, eta ni jo etxeat. Ez. Nik gehiago zatenean klasiko aldetik, klasikotik, gutxezi ja pixket beste nivel bato ezagupen batek erdela, bai, elektroin bai. Bueno, gero, askotan izan talde hautzen nola funtzionatzen, ez? Horrare aldego batzuk, Bai. baina bota. Oidek, baino bai, a ber, orokorrin, bueno, nik, bi-roll bezala gehien bat landu izen ditxeat, bat riffek atatzi, ez? Ritmo, gitarrak, ritmikak, ideak askotan, eta egile egon garai baten, Egipteatzean igual ire burun zozerrez, lokalea eta hau jokoea, da besti prau, da besti, eta agar urrungo nire akordatzeitzean da rol hori. Horten, egile egon ja asuntu aldauta hola. O bai txin ordena horin grauta, o inkluso mobil batekin, idea grabatze, bialtze jo gire taldeki diei, arera porta iteik, eta inkluso ja, ensaio lokalea ijuneako, ja igual maskautan zeok, ez? Eta horrek erraztu iteik, gauza asko erraztetxik, eta orduan, bai, zentzu hortan, gustatzen hori atatzetxiat, riffek edo pusketa konkretue, ritmiuek, o baiz gitarrantzagarri bat juntzate bai azkenin, bueno, ni baju estia jotzen, baina bueno, askotan aplikable izen laikenak. Eta, bueno, gero igual ezagonike, bueno, nahi gustau izentzi beti, bueno, gitarra ritmikaz aparte, melodikuo, adornuek eta hola gauzak sartzia, ez? Eta, bueno, hori bai izate gauz bat askotan ensaio lokalien momentu nertetze zigena, zenegat. Batzutan, igual punteoan o solo bat, hobeto esan da igual nahi bai solo bat, hemen solo bat nahi da jotzia. Igual burun zeitun etortezak ez, hemen dijutik nahiat. Baina gero igual etxin, pixken lasaio, eta igual... Hobeto pentsaute, ez? Bai, hemen dijungo nau, baina etzi guztau, honean pasago nau, pixket igual landu, gehiago etxin igual nire kasa, baina bestelako adornuek, momentu puntual maten detalle txiki bat, o ezagiat, hori askotan, honenak gainak egin gustatzezik lokalien, porque irutezatelako dalako, hori ez, aporte txiki bat, kantun dijun, hilduen. Orduan, nola dijun, bajuek, gitarretan batea zeok, eta ondo nahi irutezik hor aitzeala o nola izen laiken, ez? Orduan, bai, detalle horiek eta, bueno, gustatzen zitek, pixke kolori emateko, eta, bueno, baitaren nire guztuago, etzaiaton nahi gustatzen izkiten taldi, musikio, baitare holako gauza igual landu itetxea, igual hori baitare azketin, ez, haitu ite, jan ite, eta hortiken... Ero eskauetik, ez? Gorputze edo belarrexek eskauetik. Hori. Orduan, bai, etxin lan pixket itie gustatzen zik da hori, baina ero lokaline gustatzen zik baitare gauza asko lokaleti ertatzen ditu. Hori, egin bernian galderatakoak, orokorrin kantuk etxetik ematetuken ideiak dituk, da gero lokalin danon hartin lantzetxezue, ala ideiak esenak, kantu esenak lokalin bertan ertatzei, ripate ertatzei, aurrengo rife lotzei hori nola jutek prozesu hori? Bueno, bizket danetik, danetik. Osea, badiez azkena grabaitxean, epeko trinikin grabaitxean epen hiru kantu grabaizki hau, eta, bueno, kantu batzu izan nik lokalin erten dela praktikamente, eta beste bat adibidez, lokalea jundalele aldiz jotzea genago igual jain da zaun.
Da, nik granitxean riff batzuk, pasanitxkoan bati, hau jarrizak, gero beste bat, etzea ze, hola honei voltatzen nozizko, logikamente gero, dana pixket, amul puliu daiteke marra. ez, baina, hilein da eman genian, hola. Bito, hola, joako jau, pum, eta ero gauz batzuk bat probatzea ditu eta hola, baina, bai, egiledek, ni ez nahola, ez nehola ituta ez dara hola lanitea. Hain, pixket, lokaletik kanpoa ez. Eta, baina bai, bere bentajak eba zauzkek. Batiz bat, batzeat, baldin maiz talde bat, astin 3 aldiz juntatzean, 2 aldiz juntatzeana, eta ordu lepo dedikatzeizkok, eta zea, bale, baina, zeat, gu adibidez oin, astin behin juntatzea dituk, o igual 2 aldiz, eta denborire justugu, porque da nola nahitean, lanetik erten da junin berdek, gero afaltzat, azkenin baitze bere gauzaz azkek, eta lokaletik kanpoa denborie, badutzen bere denboria aprobetxatzeko herramienta dauzkeunez, egilek horire erabiltzen hasi gehala. Eta ondo zeok, egile esan ondo zeok. Batzut ematea, neuri taldiin pasatziteken gauzeak, kalea jutea izan, zehose atatzi nahi dek, baina gauze ez digo lartatzen askotan. En plan, jartzen, bost gatu da, posto, en plan, alkarri ere, bueno, ze merde hau, ez da, batek gauzea gotze, beste gauzea gotze, azkenin ez gatu eze koherente bat jatzen, ez? Bai, eta azkenien, iguazena izerreza hartzea, porque hemen, berreit. Hemen, txatin erten di, hola leleo galdera graziozuk, tipuz hau izena Kokolog Gigi, o Kokolog, zatek, zaila aldek txubel bezalako planagan batekin taldie konpartitzia. Bueno, ez hau txeik, horrek pixke txubel. Horre zehozea zaki. Txubelen parra indik. Hori nire horralda bile, ez dira nahi pelota sonatzi, baina egiledek taldeki bezala placer bala txubel egin eutie. Bere gauzaz azketan oazkeun bezala, baina ez da jela arrotu, ez da jela puztu gehiagi, baina egiledek, bai musikalki, aparte nik behagin asko kongeniatzeat musikalki, bai guztotan, eta bai Jo nahi badutu bat, beste bate diru botatzen du. Bota diru jodarez. Baina, igual ungagun marko jatago handautzen, claro, hemen, jota marzeun du, grandik tapin nina idea, oin, zera, jota gauza du, más o menos, visualizatzen lehen mental. Gorosa den partiz, Ontsi biharren partin, en plan, Gaina, Wilson, ez hau zartuko zozketan, ze nego gitarra badozke. Hau, etxean ez hartzen genuen, Aimar Metal. Entea, hola, zutarren, hola, medley hori ikusi aldek, egun riff zutarrena YouTubeko bideoek, iztonek zituak. Ez, baina nunbait, baina ez diat ikusi. Tipo honen antolaudik lokura hori dana, da ez hau zartu sorte egun Aimar, zeske iri. Iti neko gitarra badozke. Ezatek inoiz ez nahikoak, bueno, bale, orduan zartuko. Ez zago garrazoi faltaik, Hori, bai. Gitarra noizin behin berotzen hau eta ekartzea zozo etxea eta erten sekula ino gizti egiten. Dana gaur sartu eta penima ezik. Nire bai. Gerin gitarra baditziz ordu batzu sartu izko ez gitarra bakin zehose ikisi da. Horidek. Iguela pasazi. Horidek. Aigitxean esaten, hori txubel egin ez zehatxe baina asko kongeniatzekela eta... Bai, a ber, esaten niana, bai musikalki asko kongeniatzei hau guztotan, da gero baita ere, aparte baterista bezala irutzezik fuera de serie gala, ni joeten baterista honenetagoak, dudekin be, baina era aparte musikalkire asko zaki, zaneat. Bateria luzo esateana, baizik eta bai melodikoki, bai agotza aldetik, riffek ekartzetxik, zaneat. Bai, zentzu hortan, ez de bakarrik grupoko bateristi bezala musikalki ez, baizik eta gauza asko aportatzetxik eta
eta zentzu hortan oso ondo. Lelo momentutik gaina irutzezik ondo kongenia deula bilok, eta taldientzako ere, hasieratik daudena Beata Suarrituk kantantie, eta usteat, bi horiek zutabe basiko hila horietako batek eroiko balitzeke, espero jau ez, Ja, hor lleuen... taldi getzian egiko zea hondik, así que ondo. Bueno, hau, honek, pixket tema honek, matezik aukerie, hori, garrizketa hauetako kaldera klasikonetan bat etxiko, iguela jute, maiz? Trini Fox zer dek, demokrazia bat ala diktadura bat? Aukera errazeok ez, bat o beste. No, aldimak esan lehikiek, diktadura pintako demokrazia dela, ozen edo? Ez, diktaduria. Diktaduriek, directamente. Bai. Zeinen, txubelen diktaduria? Bat esango jau. Lehen esan ditxiaten dana esan da ero, baina esango jat. Graez egin, hemen normalin dana zete dire, bai, bueno, ez demokrazio bat gaiuk, eta dana gaztetxeko en plan, hola, pixket zurikexen bezala aztetxeko, eta igez, erabakidek porkulo hartzeko diktaduria gaiuk. A ber, nik aurretik botaitxeat lorak, eta, pixket, terrenue preparaiat, da egite esan diat. Baina da, ze zentzuten esan gauan diktadura. A ver, Eonai, hau ya se está yendo de madre, en plan, traperratza materia, Hori izan berdean, astero emerkoia diri, eta errezketik la hostia, jendio ikota, Hostia, Baina, ostera txige, baina amorru batezik, zabatela kiston solo luzi jarriti da, etzi ugela baten aukeri segitzeko, tibarre batez pixket Bai, hombre, hola boikoteatzea aldi madatxe benitan mal, boikot txartxarrare. Ezkerrik asko hasier ni nau, Ibai sartuko zozketan. Joder, ja, eske barkaie, ja ez gatxu aklatzen ze hostia eta gatxu egitxean izketan. Ze zentuten esango la diktadura bat? Bueno, a ver, zentzu honin esan da, baina, egiledek, a ver, grupo, ni hona izen grupo honetan beti hondek, bai, kantuk normalin danan artinata izen ditxe hau, letrake, kasu atzutan igual batek, behik hiru launek aportatzen xiki ideak, o letra osuek, bere esperientzien arabera, o lo que sea, ez? Bisket, taldelan aino, ni hona izen grupo honetan, normalin beti bat egotek, bisket... Extra bat ekartze ikena, ez? O extra bat, o esaten una horiz. Eta hori de positibudek, zaneiat, segun, ez? Zaneiat. Iruditzen zite kontekstun arabera positibo o negatibo izenik. Hori dek. Orduan, zentzu hortan igual pixket, esango nire gure taldin, Trinifosen, betzaiat, pixket, papel hori hartzeuna, baina ez hartu inberdala, baizik depea hola budalago, eta pixket markatzeituna, eta nik usteat kriterio honakin, pero ez dela porkulo hartza behar dugu bainean. Txubel dala. Baina, bisket baita ere zetorre bat, esaten unakin, ez? Osea, bai, bere aportatzen unatik gen, eta baita ere irutzezik dauken kriterioatik, hogotzeat, grupuek, usteat, grupuek estilo asko lantzetxik, baina, más o menos beti onda baten zabilek, ez? Orduan, zentzu hortan, izen gabe beti oso pun hola izen berdi, baizik eta gustatzen ziuk era ezberdinetako kantu gitik, estilo ezberdinetako, baina, más o menos baten, ez? Eta hor, usteat margen horiek, o pixket, o zenbat zabaldu berdin margen horiek, baita ere, usteat nahiko kriterio hona daukela, eta,
Eta, bueno, berriz pixket txukuntzen polisten nahi nago asuntu, baina, bueno, Kurioso. konsekuentzia igualak, dita hori. Kurioso, ze normalin hori beti izan de pertsona bat eotala, ez taldetan da eguel da hori fluentzi geixo, o geixo komposatzeuna, osea, baina normalin kantanti o gitarristi zete, en plan, oso gutxiken hori papel hori baterista batek etetzei, raru, hori kurioso, Ja, bueno, eske, Trinifosen kasuen, egidek, bueno, txuel batei jotzen baina esan detena, askotan gitarran ideak behar gartetxik, o hautzanak, o melodiek, orduan, bai, ez dena joan batei jotzeik, eta koro batzuk eta ditetxik, baina bere rola taldin ez de bakarrik musikalki batei jotzean mugatzen. Bai. Orduan, batzaiat, ni pixket, bueno, onja ez da jela arro jarri, ez da jela puztu, baina, bueno, ni begaino honetan esan izan zat, el Dave Grohl basko. Ez, pixket role hortan, ez? Ba, Nirvanan batei eta jotze zian, baina hori ikuste baita ere behak zeak idun, ez? Eta, bueno, ze dauken hobetu esan da. Eta, bueno, ba, hortik... Esateik burrundaiek erdikalien ez dela kabiugo, hola usaten zeitze baldin maia hau. Bai, lain gozo hau, lain gozo. Guazen nahi urrungo, zea, urrungo galdera. Bale, komposatzeako orduan, hori, normalin letrak, hau nola antolatzeaten galderia. Normalin riff batetik gazte zeate, o melodi batetik gazte zeate, o letra bat ziok beti, nola izatek prozesu, nundik gazte zeate kantu bat eraikitzen? Ba, normalin musikikin. Baina, bueno, abarrekitek Trinifos bastante rockerudek, zeneat riffekin oinarritutako musika badek. Eta, baina, ja, riff batzu zazke hau, baina pentsaure eite hau igual, honi, bueno, usteat orokorrin, riff batzu ditu igual ahotsak jungo denak, eta beste batzuk ahotzipe jungo denak, bezala. Bueno, hori nahiko garbi, hemen ahotsak jun berdik. Orduan riff hone igual ez dibale, jo, eso. Hori pixka baitare kantantin arabera, kantante bakoitzek errezo moldal laikek ahotza igual riff batzuta, ez. Orduan, bueno, hori pixket, kasu honetan zuharrikin pixket lantzek, eta esatei, hau, etzite iruditzen igual riff honekin Zein ligaten da honik, o bai, ez. Orduan, baina, bueno, normali entziek gitarra egue, eta gero sartze juta ditu ahotsak. Eta ahotsetan, bueno, zuharri por supuesto kantatzeulako, eta gero, bueno, makinaak, letra egiteua. Osa, makinaak, osa, azkeek, behinera utzi zitean bere kuadernu, eta orduan, ba, egitek hori gozada, porque askotan, kantu iten nahian enin, ja beha makinatzen nahiek. Ni basaiat hemen letra bat, honei pegala ikena, honekin ondo etorri gozana, ritmo honekin, igual pixke moldauta, baina ja beha, ez? Habilidade hori zagoa, ez? En plan, pipat hartu da ja letra bat gainin pentsatzeko. Bai, ba, etzakiat, adibidez, ba, azkenengo epe honetan, ba, adibidez, ni hau naiz kantun, adibidez, estrofak eta pixket zetu, ez da behar erdi itzen, erdi rapea, bueno, ez da rapeatzi, ez? Bueno, pixket role hortantziek, da, ja, behar basakean, hemen basakeatze nolain, zeituen nartzi. Beste batzutan, gehiodek igual, kanta hau, ez? Ja, bere melodi egin, osea, hori zentzu hortan, oso azkar funtzionatzei behar. Orduan, pixke batea ziztek. Eta gero saiatzegean adek, oso repetitibo ez izetia, kantue, beha, eta kantueke ez izeti oso repetitibo, zen nahi estruktural. Batetik bestea. Batiz ba, estruktural detik, ez? Osea, betiko estrofa, estribillo, solo estribillo.
ez? Eta, batzutan ondo zeo eta beste batzutan igual ez, ez? Otzea, baina pixket eskatzekenan ara. Eta hola izetek, pixket gutxora era. Vale. Orduan, azkeneo galderi konposatzeko alde hontatik dek, dena ipaudek hori pixket berriz gitarri ikisten azitzeala eta arrasaten irakasle bat egin, harmonixe eta erakutsi ziala. Sortzeako orduan erabiltzetuk konozimentu hoxek, edo pelarrixiatik guiatzea izan. Gaur egunen... Pelarrixek ematea un lekure jutea ez da jazta. Bai, normalin bai. Igual zehose hola, puntualki hola, o igual akorden bat, hola, detallen bat, hola, baina esango nik gainea, etzagiat, gitarra elektrikoekin, ni bastante simplisti nau. Osea, ena asko komplikatzen, esango jo. Ez jotzeak orduan, ez material aldetik, eta nahiko, etzagiat, simplea tiratzeiat. Vale. Pentatonikak, eta eskala menor, maior igual zea matekin, hola, baina ena basko liatzen. Zentzurtan, ni zen hau beti menos es más, ez dela. Azkeni bat igual momentum den esan deke. Zatzakela askotan dugu eta momentun ertetxeiken horregin eki. Bai, eta da kantu batzutan beti diferente jotzea baita ere. Zaneat, kantu batzutan improvisaiteat. Batzutan ertetzea iratea eta beste eta batzutan ez da okerro ez. Bai, pixket eskatzekena momentu horrek. Beste kantu batzuka pinontzizte, beti hola ez. Baina beste kantu batzutan, pixket, hola. Baina eskatzezik, Hortan, pentatonik kestik baliatzen. Pentatonik zeinek ez. Zeinek ez. De hecho, bueno, es que hau spoilerra, geho bukaran esan. Vale. Baina, aprobetxo baina pixkeia tema honen hartzen dula teknik, urrungo fasea pasatzeko, dekela teknikin ala ez. Hemen ja naldimenak ja gitarri eskutzeko ikek, galdera batzuk etorri bat pixket gitarrin erantzun bat. Nengo jaten lehelo galderia, usteat erantzune basaiatela más o menos, baina galderidek, praktika rutina igual dauek. Praktika rutinaik? Jotzen hasia horretik daola ezatek? Bai, geixo zatenean igual, claro, esan diken lokalin geixo jotzekela, igual pentsatzean etxin ezaizela askotan jarriko praktikatze. Garai baten bai, garai baten agoratzen hau. Kontzerto horretik genda, hola, betiko digitazioek eta iten itxean, ja aztutan atxok. Baina, hor baituan batzu hola, baituan. Bietzak berotu tegute goiaz. Bai, holako gauzak. Eskalak eta... Osa, demora tik. Baina, lanian hori. No izin behin igual zeo zeitea, baina... Ensaiotan, de hecho, askotan gustatzezik justu kontra jo. Gitarre hartuta, imaginau, igual kontzertua atzak hau ez? Eta iteo, kontzertu juta dituk, osea, ensaioa juta dituk eta zeldizte jo. Kontzertu aurretik? Ez. Aurreko egunetan. Imaginau, bai, azte hortan. 3 egun leheno juntatza ditu eta zeldizte jotzea hau. Gustatzezik, gitarre hartu eta ja jo. Zergatik, seguramente kontzertu egunin iguala ingotelako. Normalin. Ni kontzertu horretik normalin ez dia behatzen. Ez aiz kontzertu horretik gorruzak kamerin uno hola otean, no zeta hu ez aiz. Ez. Bueno, a ver, esatea, Trinifos da Fridays egin da ez. Por ejemplo, akordatzen hau, oin urte batzu ingenean, lehen beltzaengo lagun egin, Metallican berzioen. Metallica egon itxeani, askotio kontzertu hartan egon itxeani. Bai. Ingitxean bi, bat azpedien da beste asko egiten. Eta
Ja kontzertu potentituan, Metallican berzituan, da akoratzena orduan, pixket nerviosore garretxean, no? Da... Orduan honitxuan. Orduan bai, ez? Pero pixket esku behotzen, da... Da, hostia, Metallic rifero ibilitzean, ez? Solista. Solista, Solista jametena, ibilitzean. bueno, jamete ez tegola, virtuosoa, baina, bueno. Ez, baina joen berde gori dan. Bai, desente okuru hartu nean. Oin, adibidez, ezin honean jo. Ez nean, pixki jarri merkonean, baina... Baina, bueno, bai. Estena jo da Creeping Death jotzeko, ja, pixki behotuta... Bai. Behotuta berdek. Bai, orduan, ez, hola ni normali gitarri afineu eta gora. Esateik Aimar Metalek beak edala xiteziala, en plan, gitarri hartuta jo. Tendinitis egin bukauzun arte, eta hortik aurrea beti berotzeula bai entzeu eta kontzertu aurretik izan. Ja, siniste jat, eske batzu gaina, jo, etzaiati. Suposatzeat jata eskuiko, esku jata egurre eta hola, ez? Hone metala bat jesea asko. Irigeri asko. Ja. Egile zea ondioa berbaldimaiak, kontrola ondioa berbaldimaiak, esku berotuta basiku da, ez dela lehene momentuti aztea sufritzen. Gaina aparte, direktu nervixokin, hiri baino, nahi personalki, direktu etxezikena jata eskue, jata agarrota jartzen. Da, ez di funtzionatzen normalin etxin funtzionatzen. Orduan, Ja. Baldimak ematen, hori batzen nire solistin aukelak. Ni leleo kantun zabaten solu edek, ja, zuipikinet, etxea ze puta hostia initxian bere garaxean, baina hori leleo kantun nuen joen berdia, den nintzen. Eta orduan ja, eta egoten hau, igual gauze simpliokin horik, pentatonik gatein, osea, igual pentatonikin behakin berotzen nahi, batia. Ez que, nik gain justu, bizke buelti ematezoa da zuntui, zan nahiat. Ni saiatzen hauk, soluek, minimamente, zailtasun bat, eukitzi, baina ez da jela izen, gero marroi bat. Ja, totalmente ez. Osea, incluso, zazpi zerbezean da jotzen maiz ez da jela izen movida bat. Ja, ulertzea. Bai, orduan, solueketare pixket hortik uteituk. Aldan, bai, minimamente zea bat eman, baina pasaua, Ja. Porque ez dela gero horiek ikizan dena, hau kagauta. Ez que, Ni bintzat. nahi justu gure grupuin indian azkeneko kantu da, gaur galdetu za bateristi, hori zema BPM eta zik, ze, solun amaieran nahi etxetein, hola, mitiko resillo, piribi, holakuk. Zatzik, tipu, berreunea zik, da, nimlan de, hostia. Berreunea tresillo doxe getxeo, ustea deo merkotela hemen etxin ordu eta ordu sartze, izan dira, marroi baek, en plan, hola jartzen maiz askotan, menos es más hobe, ze bestela. Bai, eta gero segun ze publiko tipoa egen, baina gu baino bala inbestere, ni frai zein ahoratzen hau, askotan enstena jo nago sobrebitzen, tio, jendi gora, bera, zea, bestie, azkenin hile jotzen gine ezin depetzau. Ja. Zemea da, simplio... Ja, hombre, bai. Errexo. Venga, jake gitarri eskuten dauen, ezin dizen, lau. Gaur, aberaztu, berdia martxa honda. Aberaztu. Zemate gote hien? Bate gote baldima txalo. Bai, bato. Hola, pilla de, en plan Gora kebelertak, esaz egin, ontxe praime gota unak. Aurrezure etortze gainek gurein. Bai, ikusiko gani, aurre urtinen etxan inibuel. Ondo. Eskerrik asko Iker, ire zaizozketan sartu nahiko gitarra gauzeketa. Vale, Oin, nahiat, pixket erantzutie, albaldimak gitarrin erantzutie, ze teknika gustatzen zatxiken, nola... Ze gustatzen bai aitzie eta bai jotzie. Vale. Bueno, a ver, teknika gola,
Zerri hotz dite jo, teknika, osan Teknika hotzet jesoa da, adibidez, bendin bat, bendinak, ja. enizitaiat, Bai. eskue hola alternate picking a muerte, gustat, holako... Ja. Bueno, nik hoi momentuen neuk jotzeko esan dialen, nahigo simple jotzeat. Gustatezik, osea, asko, igual, ba hori ez. Tipo rollo bendinakin. Frase blueseriluk igual, ez? Bai, oseak sokat baino gehiago batea jotzen. Rollo hori. Orduan, bueno, simplidek, baina nahi asko gustatzezik. Beti guztua izentzik, bai jotzeko, bai haitzeko. Bueno, zan diatena, pixken nire oinarriek ACDC, da rol horire bizket, bueno, rol hortantziek, ez, azkenin. Rockadek. Bai, rock klase. Bai, gero, egiledek, bueno, oin adibidez, bueno, aunque igual trenifozen batzutan improvisatzen ez terenin igual tapin bat osartzea tola, pixket, behotzen manauk. Nahiko teknika simpliedek. Bai. Eta efektibu, ez? Horiek, exactamente. Eta jendintzako ikusgarriek, jende nik ustea pentsatzula gizton, ostia, kistonak. Ulertze ez digen antzako, kistonaek. Ulertze unantzakoek beste tipoa tapinetxe. Baino? Etzagek. Hau, etortzirek de... Espaldiztia joan, Justu, urrengo galderi tapinaren testa guan, de hecho. Bai. Ella hemen, ez da, gabixina zaharra, jotzea, gau, nire frikadatako bat, aztere gula esplikatzea, ez baino, ni tapinein, hori, jarri jutzen, hazi aurretik aitzenian tapine petzen, erdek hori. Hau la hostiaek, zeba, a toda hostia ikun gauzeak, eu jotzen aztea izenin konturatzea ez da lain zaila. Baina, nahi belarrire beti gustatu izentite asko. Orduan gustatzen zitek, konbidau bakoitzei eskatzi etapin bat jotzeko, baina betizio baten bat, igual, takina, osea, orduan, hiru aukera dauzkek. Tapinaren teknika, o tapinaren testa barkau, ja jodekela, nahaldimak rifardoaren testa inleikek, rifardoa jotzia, o nahaldimak inleikek arpegioaren testa ekela, ire arpegio politxener. Baina, hiru gauze hoxekin pixket, gitarrista tipo danak kubritzen txia, aso menos. Vale. Ba, zeat, tapinena hori aspaldi ez. Gero beste zeabadek oso efektibudek zeana, pui egin, zehatzik, Ja. Roli hortan. Eske zahatik gehiago atatzek ez, jo baino gehiago, baina. Ostia, lehen, komentaik, ja, ez dutan atxek, baina lehen, esan degen zea zutarren jotako tapin hori, ostia, hori jotzen lehen, ja, ez dutan atxek. Berriz ikisten aldima, YouTubeen dago gitarra euskeraz jotake tutoriala hanik isilik, tablatura eta guzti hauek. Ondo prepauta. Hori. Ba, txaiat zer nahi, zein berda, tapine o, a ver? Nahi dimak tapine aprobaudek, baina, bai, aproutezio, hombre. Nahi dimak joizak, hola, ire rifardo igonena, hola, rifardo potente bat joizak. Hostia, txaiat, pa. Bueno, asko gustatzen ziren baek, simple dek, baina azkeneko adidez, azkeneko diskuen graitxean bi riff jogotxeat. Maixok. Eta simple dituk, baina guapuit, netzago ditze guapuitu. Bat oso rockerilua, rockeru, dala engainatuzeko hasieran jotzeana, eta bueno, dala Osea, simpliek, Baina, zeat, gero azte genin bateri eta bajukin, osea, gitarra eta aztek, gitarri barri aztek esango jau, eta gero aztek badum, kiston hosti jezak. De hecho, lehenguan, azkena kontzertu azte honetan egiau, Bartzelonan egon gaitu baina, da, eta hoxe ongitxoan gomendatze gure honi, hostia, kantu honek, hostia, potente sonatzeik, Hola, eskotan ez dute, igual, ez tega inbeste imaginatzen, baina gero, direktuen, Funtziona hori egin gauzea. Bai, horiek.
horiek. Eta gero, bueno, melodik katxu zauzke baita, ez, hola. Eta hotzagin batea zi baita, da, bueno, horiek. Eta gero beste riffedek, bizket rollo bizket metaleruo, edo dala nia unaizekue. Oso stonerra bat, ja. Bai, metal stoner, Isutzuek, eta nahiko buroz emantzizkoan grabatzeko, Bai, ja. Simple zamarra emateik, baina, nahiko bateritxekin batea, eta nahiko buroz. Eske, hori beste gauzea, ez? Gauzea ensaiotan etxegena, gauzea direktotan etxegena, más o menos ahortzik. Hor, estudizun jartzea izenin da, eta hola klauer dekenin gauze, ostia, hor... Guk gitxoan da, hau mamautazeok, eta hasi gitxoan da... etzoan mamaut. Zeok zehan da. Zeo bat da. Ostia egite, da. Kostau zion. Hori, batxe izetek, txubele izetek nik abixanian. Ez ditxea sekretuan nakontako. Ez baino, hori askotan normala, ez igual direktu ensaiotan bizixo batzuk bezala hartzaituk. Justu ez ikula klaketik, eske klaketi gizton invento, kazaek, dio. Alde batetik gotu ondozio, baina gizton ez kazaek. Imaginau zuen 200 BPM-ko kantu hortan klakete gabe aztema zate gotzen da, 200 da bostea o amarrea aztema batelle se jodio, Ez gaitu baiatzen ni pala hostia. Eskerrak gure baterixe klaketi ingote igen. Bai, guri gai. Eta hori invento bai. Guretzau invento bai. Argi. Venga, oin bota behaten galderiek, pasiok teknikan bat jarria izena ikizten, eta hola nahi izen degena ata, baina ezin izen degena lepo kostauzakena atatzi. Ostia, ekinean bolara bat, azerako urtearetan, Claro, dexente denbora hutsin, dexente ikastek, ez? Da beste gauz bat, da nahi gazliek zuipikine esan zitea. Zuipikine, da segitxuan. Bai, jotzen itxaf zuipikin batzuk, baina... De hecho, grazion batzutan da ere, banazkean. Zuipikin batzuk grauta eta hola, baina baidek teknika bat, irutzezik, dominatzeko, nik dominau, ez nean dominatzen. Osa, dominatzeko, irutzezik, txaiat nik ezautzen duten eta mentze, komplikauena. Eta disiplina asko berdana, eta hik esan degena. Digitazio beroketie, dana al milimetro eman berdek, porque ez dela... Zata eta etzeko horreztan. Oindala pare bat azteko konbidea egin komentatzen nian zuipen deiko. Zate ditxoan, eske zuipi aliena ez dek dek, egunero o eunin behin praktikatzi, hori alperrik ema bi hilabete dute eiz. Izton eurre atatze xok. Gero nahi beste bi hilabete bate jogabe eta aztu. Ez digar. Bai, hori dek. Horregatik. Disiplina hori duki berdek eta jarraipen hori eman berdiok. Ni lain itxoan ja. Baina egiledek dala teknika bat beti guzta izentzik. Bakik atalontan galdetzea tenin zindan gexen haulak eta gena izatea dela jotzia ez? Zer, zuipikine? Intenta izak? Hostia, haure etxeat mina finauta. Gaiztu nahu baina bana, no? Gitarra dagoiak momentu baten. Hala. Neuge hartu goiat, neuria.
De hecho, oin pentsatzea dela drop zentzauan nik hau. Berra unola poia jaten. Aitzek ez? Bai, aitze. Haude, nik ukin nuen leo gitarra elektriko lelena. A ver, honen Nik, bat. Listo. Ez, hau dala nik ekin nuen leo gitarra elektriko. Epiphone SG baik. Haude, mila behatzireun da laro tama bi, osea laro tama lau, o guru hortan erositakoek. Toi nio segitza ditu egurrin. Bai. Eta... Lan, esaguke gitarra ona dala, o... Bai, oso ondo zeok. Nik usteat, garai batene, etzarean oin dauden marka eta enbeste, aukera. Ja. Azkean Gibsonak, Fenderrak, gero Jackson daulakuek, igual pixket metaleruo. Eta, baina, Epiphone honek, balio zitxean igual ordungo laro eta marmile pesta. Osea, diruek. gaurko 600 euro ditu, baina ordun lepoan. Karo, Gibsona eta dituan ja, jendi Estados Unidos eta jotuan Gibsona erostea. Osea, pentsa duze, zahartu da txok. Orduan, nero kriston, osea, resulta indik, da nire honegin, badibes, min hauzakeat eta finauta. Besti drop zentzakeat. Eta adibes Fridays kontzertuetan, ja honek utzetxeat. Porque, eta, puta grezeo, osea, puta grezeo. Hore, trinikin orduan drop zen jotze usta. Bai, eta dekaz bat, adibidez, moldain behar izan detena, ni bizien nia jo, zean, dropin. Bizien ez, zeitun hartzek. Berez erresoek. Bai, bere gauz. Berez erresoek. Hori egizateina, segun zertako ez. Horiek, baino ez segula joaen dropen, adibidez. Bueno, a ver, nola zan hori. Masiok. Aitzek? Ai. A ver, batuan, la menor bat bezala oan. Oi? I ondo, broma aparte zateat. Hori guan, bueno, zera ezautuko zu, Steve Vai. Steve Vai. Steve Vai grazian pelikula bat en Crossroads, o Cruce de Caminos. Ta hor, bukaerano, zeok un duelo de guitarras. Ta hola gozo zehaztek. Bai, nik intentaunean movida hori oso igiztia. Eta pentsa benean, ezin dizan. Baina aziratik, bai, ikindeen subidilla horregin aztegoan. Hola oso zegoan, da ero ja, bueno. Gero ja, ozer. Iba, nahiko ondo defendiu da, gustau zitek? Bestea, horra zik, a ver. Guztatuan, nola guan, mi menor bat guan, osea. Hor bat, hostia, esan diat. Hor, grabazio ma baganak grupo bat lehen egin un grupo hau eta bat egin da hor, zuipikin bat sartzen ditxoan. Honen rolu egin. Txean hola guan, baina okoiti bera igual, errezo dala. Bai. Holako dibujilon bat. Hostia, ondo defendiu da, nik geixo sufritzen ikusti nahinean. Jaime manian pixke prepare ganean. Baina hori epani ez diatena nahi, naturaltasuna nahi. Baina, honekin ez dut sufritzen ikusi, baina burro galderin, espero ya pixke geixo sufritzen. Igual ez. Paltziok, oinarte
eo naizen grupotan Metallicare sartu izagor, Metallica hori, faltzio parten bat, ia jatzen megi jotzen nahi da ja, uru nahi ez, prepara bai, ze parte hori bentz. Lau ze duki alde gine. Igual Trini Foxen ez esan dek, ez daitzela asko komplikatzen bazparea. Hori dek. Nizan hori pixket relajabo bezala. Baino, eske hori. Metallicana, bai, kurroa ondile izenuan, da... Ostia, batiz bat punteu eta. Osa, Metallican ritmikak eta ere hostien jotzie komplikauek. Bazo zail. Bai. Baina, bueno, nahi togazitean jameten papela eta... Ostia, joen puztuolaena horratzen, baina basaudean pare bat... O, Creeping Death behak horratzen hau. Creeping Death, gaina lelena jotze genean. Ta... Lelena jo, eta gaina Keystone punteu, gaina ez nagian eguneko egunin. Osea, ez nian ate eguneko egunin, orduan busketat, más o menos bat itenean. Bueno. Eta, baina leleo kantu, ik izan dena. Oindigen esku dauzke dardarka. Claro. Dardarka erdi, izerdi hola, oindik eurelekun asenta gabe dago, eta atzea, Creeping Death. Eta hori egi izan da, ostia, bazetore. Eta bai, patatie... Gor, baina, bueno. Bai, han batzua zarean. Berez parte hori jotzi nahi nian, bat jepsi sufritzen dituzte do eso. Una horatzen. Baina, lasai. Barkain goiat. Bai. Oin parea galdera, hola, grazioso ingotxea da urrungo atalea pasau baiu. Claro. Vale. Behatz, bietz ekstra bat euki berko gauan, nun da zer? Galdera hau tipo batek Instagramen bialdu zean, ondala urte beteo, eta kiston hona iritsu ziren galderi, da tana itxez bat emen dio. Bueno, teitzea ezkerrin oskuien dala galderi, ez? Bai, aurre un tipo bat ezentzian pitun beste, pito ingurun beste bat eugio ziala, baina hori, jende raruen, bla bai, eskutet, tío. Igual eskubilen. Igual eskubilen. Ez hola on jotzeten musik egiten bat, baina klasik jotzeak da... Arpegiatzeko eo. Bai. Arpegiatzie... Ondo arpegiatzi izte erreza. Bueno, hor bietz bagai jokitzie ezuan gaizkitorio momentu batzuta. Artara gaina perfecto eoko ban, ez? Sei soka, sei bietz. Horiek. Bietz bat soka hobitzen. Bai. Nik bere araien klase atzu ematen egon itxoan, gitarra guk. Eta... neuri erakutsi zitean, alaxe erakutsi zitean, lehenengo klasin daitenean gitarra zertzan esplikau, baina biharro klasin arpegiatzen jartzen itxan. Eta jendi izan ezin baina, ez. Bai. Ez que dek gauze bat... Improvisazio, templie... Bai, dek gauze bat... Posizioe... Nire klasi ematen aurten, bueno, kurso hontan hasi nago akademia baten, eukitxeat pare bat ikasle ditugela ja helduek, baina inoiz ez dena instrumentu. Orduan, klaro, igual, erauzten ditxoan arre bat, ez da, arre batetik doak aldatzie, arre batetik sol dazea, claro, kanbixo horrein ezintzia da. Orduan, etxen ditxoan, bueno, claro, azkenin pertsoni behar frustrau, ez, aiz, akorde kanbixo besti ertetzen, gitarri jotzen ari zena ez dizonatzen, erre honekin askotan jendi pasatzen zikok, nahi gabe zapaldu jeigela lele osokia, orduan etzio ondo zonatzen, da hola. Etxea, bueno, hartu lasai, da jun arpegiatzen. Da, neska bat ezatezian, ostia, jo hemen, hilabete batzuk egun, joate egin da zea, da zuk, ordu erdin, hola, kiston zea ere utzin ditxo ala bezala, eta joder, berez, gauze simple-simpleaek, baina ja zonatzen azte, ja musika zonatzik. Bai, duekin be. Eta, bai, ezuan gaizketorio, bietz, estra hori. Vale, urro galderiek.
Ire ustez zer dego be? Kontekstu ez dia jarriko kontekstu egiten liek hau Vale. teksto baten hobestin. Baina ire ustez zer dego be? Gitarra hon bat, ampli txar batekin, o gitarra txar bat ampli hon bat. Gitarra txar bat amplio batekin. Du egin be. Nere eskola. Du egin be. Hori... Lehen beltza ipaudekela, zeak ekaiz garbendia esatezian, Bai. beak gitarra honan aso zuen. Gaur egun mikrofonea, azkenin amplixin naiz da txarra izen, Ja. ondo mikrofona atxe baldimak, gero matik ondo zonauko gela bezala esatez. Beak nahi gela komodo egon gitarra hon bat, baina ni ire igula. Baina beak bere ampliek fabrikatzitxik. Black Stormak. Kiston pepinagoek. Eta igual diferentzi hortzioak ez. Bai. Gaina, gore, eskuminek gaitzi. Jo, horre honuan, hor zehate honuan, hemen, gure esku bere garaien antolazian, hemengo grupo pila bat egin da kontzertu eta honituan, eta lehen beltzak etxea zenbat urte eta gero, jointzian. Oin, gero, horren ondorioz pixken martxe hartu eta kontzertu atzu joizkia, baina hori joan, etxea zenbat urten etxean jo. Eta, joni hori, ensai batea jonitxuan, da, porque hori zenoa Metallicanan ondoren. Eta, egin nola, ensai honi ikusten ez. Nola zerbezatzu hartzen da zea, eta Daien kantue. Hori ez, da, lepomola ez zitean, hori. Lepomola ez zitean, ez dut jebile ez, hola, rollo Megadez, hola ez, da. Eta, hostia, guzta jo honean bauzu egin da. Bai, josak, da. Da, josa honen kontzertu hori, kantoriren hijo honean behar jain, 3 gitarren jo honean. Atza. Ni, txiazten, recuerdo hori, hola. Atza. Jata, ekaitzek gaina solue, 2 pusketa ezela zauzkek, da, lele osatile ni jo honean, eta bigarrena behar. Eta, xenoan, hola, brutala. Esatei burrundai, esatei txea balde egin zinan. Bai. Burrundai behin nikedek. Esatei horri hoan zana guztinen gitarra berde batekin. Eta berdi zala. Bai, ementzakeat, nahi lehera guzti. Bai, baino gauzea tengo jau. Gaixo. Oin nitxi urtora bat hartzea. Normalin zerbeza hartzea, nietzaba zerbeza jasi urbile nitxi. Orduan, Ondo. zatxuie jendie, bale? Joizaz, oze. A ber, bueltatzen abonin hondi eben aldauden. Vale. Ergi, embajada jarri zitegoen, tialtek, da... A ber... Aspaldi jo ez deten gauz bajo goiat. Esketola, memorile atzea indiat eta ACC-en zea bat, ikasi nun lehenengo riffetako bat. Mitiko modutan esotuz, Osa, ACC zautzeztunak zautzeik, así que... Zea, ze jolaik hau gehiago.
Clinic ACDC. Bueno, kontura osineten, eta zapinatu zabala, gitarri. Bueno, honeto. Bueno. Baina, itxoan ACDC klinik bat jotzen. Bueno, jendi hemen segitzei, ondo. Bai. Bai, pixke kontuan note zapinatu zabala, baina, fin nahiet. Asai. Melankoliko jarri nok. Ze jodek. Ba, mitikoek. Highway to Hell riff batzuk, Black in Black, TNT, horrein itxoan. Errezak. Erreza baino, Pero- zea, nola, erreza baino efektibuk, Joder, por supuesto. Netzago, bandi horiek. Erosinean bere garaien, honi etzaiat hola gertegin nun baiten, hola tablaturasko liburu bat, ACDC Live direktu bat azena bere garaien tonintoneko, kantukin da, ari mamanitxeanik. Bai. Bueno, honek, de puta madre etortze zitek, ja urrungo fasea pasatzeko, ja azken biharren fasea. Azken berez lau atal bezala etxu, baina beti ordue gaina eroitze zite da, laugarren azkenin isestia da jini. Baina, bueno, hirugarren atal daude, pixket gusto pertsonala eguru. Orduan, Vale. bota hotxat, hiru galdera oso simple, baina aldi horin oso komplikau. Bale? Lelenaek, talde favoritua. ACDC. Venga, ustea da izela pertsona gutxin eta hoe hain azkar erantzutikena galdera hori. Biharna ota baia segido. Disko gogokoena. Disko gogokoena zea Ballbreaker Ballbreaker, ACDC. ACDC batia. Bai. Da, kanta favoritua. Kantu bat aukera erbanu Bai. Jarra zarrok. Hori de ACDC-na. Bai, du egin be. Pim pam, pim. Bai, du egin be. Erki. Bat aukeratzezkoz. Hore, ja, eske zabalduko ganean, asuntu Bueno, oin eukiko gaukerie ire gusto pertsonalak. Vale. Eso sea yo, se quizás kaldera ezberdinen adibidez. Nungo galderi izin gauke. Zen musiko ginen gauken ire Dream Team. Naldimak eutaldin barrun, naldimak ikusle bezala. Baina hori, baterista bat, bajista bat, gitarrista batzuk, piano, naeken Dream Team. Vale. Ba, adibidez... Hostia, eske bote pronto harrapanak, baina, bueno. Azai, astixia hauek. Bai, bueno, a ver. Tiragonean zehose... Bueno, kantanti etorzitek. Orduan, ingoiat taldie horren arabera. Zaneat, kantanti eztek jebile, orduan ez dia jarriko Dave Lombardo bat egin. Baina, jartzi hongo ban, Bai, hemen galdera hontatik mezkla oso raru gertzen dio, en plan, Ja. Freddie Mercury Dimebag darrelekin da holau gatxuten atxio, así que... Vale. Bueno, ni zailago nauk, igual horrea bestera eta bidira goiat. Hala. Orduan, baterista jarriko jau, Questlove. Hala, etxea zeitan.
hori izagudek. The Roots. The Roots. Etzi zonatzen nola ez da. Amerikano batzuk. Ba horrek, gero aparte beak DJ bezala eta iteilan, hola tipo, hola, pelo afroak enbeltz bat. Nola dek, The Rootsek jotzek estatu batutako programaten, late night hauetako baten orkestan. Bale, Jimmy Fallonena o bestia? Nacho seguro. Nacho seguro. Ez gen peitzea guma dezik, Bai, gaina honek eta zauzkek. Bateri marka bat, modelo bat, eta DW uste dala, holut bi joen du dizaukat. Bale, bai, Jimmy Fallonen igotzen. Bai, bari ez, hori baterista bezala. Bajista bezala, beti bajisti aukeratzi zite zailena. Imaginatzeat bajisti baldin maiz ez, gitarristi izen da tailenetan. Hostia, bueno, Steve Harris jarriko hola pixket. Zara, Zai asko pegatzen banda honekin, baina, bueno. Steve Harris bai zein goiken, mi, do, re, egin goiken. Bai, horretik, bueno, baju jarriko zu hau, baju, Vale. Gitarra, bueno, gitarra jarriko hau Dave Grohl. Baino ritmika, Hala? Etzikoan asko guztoko, iskina baten egoti, baina, bueno. Jodio merkoi. Jodikoek. Eta gero kantante, pianogin Alicia Keys. Nian hori espero, Vale? Vale? Igual Steve Harris kendu iberko dago, ez? Steve Harris igual kendu eta beste ma jarri erko dago. Baina, hostia, hola, ziste asko gurritzen, Ajistak. Zaude asko ere, izenik egitzen. Ja, eske hori de problemi. Baina, broma aparte, hori pixket bromatan esan diat gitarrista, bajista broma horregatik, baina normalin, bajistak oso bajista honaek, eta izena hartzei, adibidez Steve Harris bat, o izartzea Dream Theater John Myung, da hola jende bajista bezala horak izto personalidek, o inoez txizatzen. Bai, itzaiat. Fisket musikin azkenin jendik normalen giatzeko hori, ez? Beti, o melodile, o gehien arresaltatzen horrekin gehatzek, ez? Orkesta baten egoela pasatzek. Normalin orkestan jendik izautzetxik, violinistak eta trompetista hola, baina tubi gotzeunak, eta ere igual importantiek, baina. Orduan, pixket antzea pasatzek. Bueno, gero bazare bajista oso zeak, ez? Ikonikuk eta, ez? Primusikuek eta... aldaingo bitu, ezin jarriko egon. Rex Brown jarriko egon. Vale. Bajun. Gare, beri beti ondo itik, ondo kumplitzik. Hori, Rex Brown de beste bat esategena, bale, monstruokin taldi konpartitzen, hau bere instrumentu monstru putebaek, baina, bueno, irez ez manku eta egizan dek. ORQ ondo. Horidik. Vale? Eta, ben, urro galderi maia dordun. Ze taldekin batea jotzi guztagozia? Plan, kartela konpartitzia. Kartela, festivala... Pixket beste era galdetzeo ze taldekin nahiko gen pixket tratue. Ja, Backstage. Txagatu daik, Belertak. Bai. Momentu hontan gehien aitzeten grupudek, hola, zango jau gitarreo grupue, flipatzen nahi, grupukin. Osea, ezautu nitunin nonen eskinarok zantzitean Bilboa joan behar dugu.
kebelertak ikustea, norego batzuk da nik. Jende horiek, da, kafean txogira honitxoan, da esanean, zer da, tio. Eta ordundik, dana txupaiat, eta zango nik ne momentuko grupo favorituek, diferentzi egin, iten dana gustatzezik, exagerau, Gitarrista bezalare kiston referentea dala irutxeziztek, hiru gitarrein jotzea baina dana oso ondo komplementauta, etxeok ezerre sobran, musikalmente irutxezik, musikalmente baina ero baita ere, aktitude aldetik kontzertotan, etzaiat, irutxezik, rollo rock, baina punkilere baik, eraberin, etzaiat. Heavy ere bai, eraberin. Horrezun igusin itxian da gustau ziztean. Warm-up festa baten jabean, segurtu. Bai, eta bai, irutzezik, aparte behaien jutzi, aparte interesanti izango dela tipo horiek. Behaien itzeiti eta behaien pixketola ez hau tzia arra izango. Urrena bota baiat. Zeindek, nondik ikusi ez den kontzertu bat, eta falta zakena eta nahiko gukena. Foo Fighters, gainera bi aldiz eroiziguk. Bi aldiz eroiz hauzta, ikusti nahi guanin... Pandemiatik gen, Lisboa junbergenian, eta suspendu inoan. Eta lehen gortin Madria junbergenian, eta bateristi joan. Zera ez emata aztelen nuo. Eta bai, peniek, porque irutzezik momentun dagoen rock banda haundinen ala, mundu mailan. Haundixen, espaldima haundinen. Bai, eta bai, basakeat arantza hori. Eta, suertiak eta haitu jotzen, berrez azitu jotzen, eta ikuste dauk ere basakeat. Arantza hori hori hortzeok. Igual, urrengo galderan erantzune pixketu zein du legean nundi joan, baina, ez? Ze artista berpiztuko? Ze artista berpiztu? Ondala bi aste justu egoitz, iberkot aste bat egon. Guztia dare esan ziala hori, terzeo. Justu enlace hori bezala, baina zein esan egin, en plan, ez. A ber, nik bi etorriziztek zeitun burura. Bota bixek. Bi ez. Bat Jimi Hendrix, baina hori kendu ingo jau, baina etorri intzik da esan iteat, porque asko marka egiten gitarrista da baita. Baina ustea bere momentu pasa usala, zimaz. Baina, igual ongoan, Panterako abotan aiek. Ja. Berpiztia. Bai, hori ondo. Ne asko marka egiten grupo baik, gitarrista bezalare bai. Nik hasieran esan diaten ACF-ko horrekin hasi nitxoan nik gitarri jotzen, baina gero, esango jau, metala hasi nitxoan inaitzen, logikamente bere garaiko Maiden da horietaz aparte, gehiena markaziteana Pantera izan nuen, gitarrista bezala, Dime Bagdarrel. Eta, bere garainen suerti eginean ikusteko, Donostira etorri ziren, ikusieten. Bai, nian atxoan. Putizte mie. Eta... Gauza ez zama, Asia izenin, Asia gatu benin, egon gatu benin pixet zeaz kanpo gola, zaharra, nahi gustatu zitean zaharro izeti da aukera hori ukitzen. Hau egin dio. Bai, epoka onare harrapanean. Olako taldik Donostira etortzitu banin. Eta, kristona izan noan. Gaina harrapaen etxean, momentu oso honin. Eta, egiledek Pantera izan dela talde bat, kiston trajektorie, baina oso
relativamente urte gutxitan, ez? Urte, menos. Olako bat. Eta, ostia, ni beti gogu gehiago ingean itxon. Eta, bueno, oin pasaudan honegin, versiones de Pantera grupo honegin, ba... Ja, horregin ze iritzi. Bueno, nik azua esan, nik aurten errezuko sarreri erostu azmunean, Pantera jotzek erozinean, eta nemoen hauk. Nik aitun honen, bueno, danos ari hau, más o menos zeati jun hori, baina, está claro, baina, leheneko kontzertu jose benin, txean nintzen. Northfest batuan, Sudamerikan, nina horatzen duen, Mexiko, nola, zinegek, bueno. Imagena ikusen itxean, YouTubeen, ba, jendi grauta hau eta hola, eta olio ipurdu jarri ziten, hola xe. Osea, zenean, ikusi gara zen. Basaia ondo pasatela, basaia, guztain gozik. Ni nere estila behaile, baina... Nere dudez hauzkea, una matxio. Arrezure banitxik, da hortzak zorrotzein dibilio nauk, bai jun o ez jun. Baina, eskematetxik amorru beti ze pasaiat abotan ase bizio baituan ezuan. Ixe gildilako ziok Pantera berriz hor, da netzat Steinbach gabe, da Pinipol gabe etzio Pantera hit. Alaik, nik iguala pentsatzean. Baziok baino etziok, eske raru, sentimento, egizan oso sentimento enkontra hauek erdaraz ez da. Ni usteat, pixket olokorra ala. Bai. Irupen hori. Bueno, eharra izangoan. Bian asek. Bai, usteat, oindik askosak ebela emateko. Betalei. Vale, oin urko galderingo eat, ditu para galdera, igual, galdera bat zuzkat pixet desordenatu. Orduan, guztu bina egatxu da, oin galdetu dutxe parea da gauzi, igual ez dagoen aztarezea handi. Baina, lehelo galdetu bat, baldagoen amets eta gitar. Errat, bizien eukin nahiko guana. Hombre, gustu aukiko nian, ni orokorrin behin jo izena beti Gibson zona aldeko, bueno, beti gehiago ustazik ez, rollo hori. Orduan, beti egin ditxeak gitarrak, bueno, SG egin azin ditxuan azenzeatik, hori SG bat zaugat, eta egin esan oso komoduek, bat izbat zuzen egotako, dutxezik, gitarri da parte pepinakoak, kalia-prezio irituzik oso hona dela, bat izbat hau itemek, roka, o metala, o lo que sea. Baina, bueno, diru pasta ekiban nian, erosiko nian, o Les Paula, baina Keystone pastizala kostatzen hauek, top hauetako bat. Customa, gile pao iba. Bai, horietako bat. O incluso ES bat. Rollo BB King da horiek hiltze zituenak. Ezen mikaja botau. Bai, porque horre zaude batzuk Keystone pastizala lehioenak. Holako bat pila honien, guztua. Este girezea pixik egizteati, baina aurreo irailin Nueva Yorken izan itxian, eta proaunian ES335 eta hoa, eozer proaunian. Eta, inkreible idea, baina geixena guztau zitena Flying V pute bat izan. $1,000 eta $100 balixo zetxean Flying V bat da. PRS eta $1,000 pago PRS eta proaunitxean, da Gibson Les Paula Keystona proaunitxean da, geixena are guztau, kurioso izenan, zimaz. Hona ditu, Flying V ni behin baita jorian da. Orokorrin, gitarra horietan nahitu. Bai, unak bai. Jo bat egize igual denda juti ez tekela igual eukeroz. Klase, igual dendan etzio. Zaute, igual kalibre bat ego juteago, da beste kalibre bat zauke, da hori mundua, baina. Aprotxa bai gitarra tizketan hasi gala, da baina la resistencia ikusi alde ino.
Bai, bueno, bai. La Resistencia kaldera famosuak izin. Dirua. Bai, Nik bai. galdetzea denak, eta nahi galdetzea bat, hau ez. Zenbat gitarra dauzkek, eta zenbat pau ditu. Vale. Elektrikak? Bai. Vale. Ber, zaukat, bueno, bat lehen erakutziat. Zer hau, Epifona. Hone SG hori, bai. Hori, hori. Hori bere garaien... Lauta marmile pesta. Ola omat. Gaur- Oindi peseta zarean. Gaur egungo 1.000 euros, hau. Eta ekibalentzi xein, nahiz da 600 izen momentun ditu lixu eta zea. Balaikik. Borobiltzat izan. Vale. Gero beste azakeat, baina ez eta golen komenta 20 euroko tomaneko telekasterra, o ikusti naek. Ez igualdi. Etzi lotza ematen ere, esaten. Ez. Vale. Gero zakeat, zean, bain gehiena jotzutena, dala Gibson SG hau, dek estandar baik, bigarren eskukudek, Murciako bat zen itxoan, Nungua? 500 eurotan. Nungua Murcia? Murcia, bai. 500 euro? 500 eurotan. Prezisiona, Oso ondo. De puta madre zeuk. Osea, etxoat ez errein. Betiko mantenimentu, hola, baino... token bat oa zaukek. Baina, erosinean, indala... 5 urte, 6 urte hola. Eta... hoxe, foro bateno zatu nian, da... probe, zaritxan, bialdu. De puta madre. Oso ona. Egurre, osea, trallie. Bai. 500 eurotan, tio. Gibson SG estandar bat. Bai. Eta Gibson markako gitarra 500 euro. Izo zite, ganga badala. Bai. Gitarri ondo bat dinazio, bai, Baina ditu. SG jendik iztipatzen. Ja. Igual, etxau Espola fama jotze asko. bezala, SG... Vale, gero zageago. Zageago? Jazzmasterra o Jaguarra? Bai, Jazzmasterrak. Aha. Baina eskuierra dek, Bueno. Hau erosinean, internetetik erosinean, Undertonesetik. Aha. Eta, porque gara gaten bastante txupaten itxean haien bideoek, horre Chapman da horiena. Ikusten nize gitarra zabaten, ez? Bai. Ez aiz bakarra. Bai, De hecho, ez da ikusten kamara honei, baina hortza bat Chapman ML1 original, man. Chapman atazian leleo gitarrire bat zabat. Ikusten atxe. Etzagiat, Undertoneseko bideo hauetako baten review hau egite zitxean, da behaiek aparte Undertonesen webgunin oferta bat etzea zeatazian, da etzarean, hau netzago. Nahi nian olako apilatzien pixket diferentidek, berreun da berrotamar libraituan. Oso ondo. Osea, prezio hortak kiston gitarrik. Ni honen kontzertu gotan atxek. Eta... hori bai, beste rolloak, ez? Deke jo maz poperiluek, maz pastilla pixket kremosiluek, ez? Sikin punto horrekin. Baina, bueno, oso ondo zeu. Eta esateat, sakei lakaua eta kojonanti dena, tio. Oso ondo zeu. Eta, gero azkena, hau, zema denboran kajatia eta bezan. Hori, kabezala kladijero ikusia den momentu ziren ja hori ikuste dut inatxio. Ez que hau relikia, bueno. Vale, baudek Washburn bat. Dimebag, bueno, lehen komentean Pantera nata ez. Dimebag darlen signature model hau. Hau, 1907 o 6 hola erosinean. Osea, hau izen honen bigarro gitarria. Epifona SG ondoren. Ja,
bueno, ikustek ez beste rollo bat, askoz zapatilla gehiago, Floyd Rose, puentigin, lehen komentaia bena zeak, begundaiek komentaun Metallica... Gitarra berde hori, ez? Bai, honekin jonian. Raixentzi, zera, gitarria eta gizon gitarra metarrilu, zera, lehenengo zie, re bat, No, beti, hori oituri zageat. Oituri zageat hori, egite. Hori beroketia. Hemen, hasi ditu, Andoni Zupe esate itzen dezautzen, Andoni Zupe, aspekera gaztiek. Hori gitarra zatarra, esate. Txubelek bai motel. Eso es puta ez da duzten. Nizta iber, dana bezala xe. Hori alaik. Nizta iber. Hau, modelo hauek, gero ja deskatalo nituan, porque gero Dime Bagdarrelek din gitarz egin nintzian, zera? Tratu, Bai, bueno, sponsorizaut hori dana, eta ja modelu gepeanak itzizitxan. Da, hau eitu, esan gara, hasieratako gola. Hau, eta gero besti urdine hola, tipo tximistakien. Gero behar giltze zian zea, bandera zeana. Konfederagona eta rollo hori, baino. Bero zinean, musikal 72 zen. Donosti. Eta ordungo, hau eundao tamar mile pesta. Nitxan. Ordun desente guan. Eta hau kiston gitarroidek. Osea, neze zaparraide, baina hola... Eta, normalea hola, Niste jat. Bai, nahi egun bate utziko jat. Hildu hartu goiat, Hartu goiat. Ni baino egur gehien, gara, lotzitan zimen atzi bautzere guztizat. Atzai. Bai, ren afinauta zeok. Ja, hori zemaren... Metallican berzituek renin itxean. Eta, bortago Quintanian, eta ja orduan nila hola geraudek. Zemaren hartuko nian, probatzeo, baina ez dira nahi zokaik aldau da ezer ez, Floyd Rose bat pasaugat, puente flotantin, da ez dira gexo ber. Dek, errauze emateziek, gatzaek ibiltzeko da zea, baina kriston gogorra, mantenimentu kriston gogorra jesik. Bai, zatea, eta nik hause barri zakeat, hola. Osea, bere gara jen erosin unien, alas esantzezian, da kito. Bat da nahi. Nian erosiko Floyd Rosekin. Floyd Rose horitzizite dekela kauze bat, bai, mateik, horradila batzuk etxego aukeri mateik, baina nitxe eze puntotaino mehezidun, horradila hose etxego, eta igual ordula orden afinatzen eta jatatzegi eta berriz jetxita. Bat, eta desespera jenatzen. Bai. Ados, guztiz ados. Baina egun ematen ingoia kaso, batea jamadie, osea, ekarri gitarra hori. Horiek. Vale, hauxe, tio. Hau ditut nire gitarrak, elektrikak, hau ditut, betiko klasikoa zakeat, ja, amaitzen goatuk, galdetu hotxeat oin, guztun ze hau bukatzeko, ja, alotonto amabexi hogei gutxu. Eta, ordu eta berroi binitu ditxi hemen, itz eta pitz, normalin ordu terdi ditxi gustatzen zite, baina azken aldixen batzuten luzatzen nahi nago. Baina, bueno, galdetu behaten nahi txiat, bost gitarrista internazionalki gustatzen zatxigen aipatzia, eta beste bost Euskal Herri maila. Bost numeroak, hori baino gutxixo esatin aldin batzuk, nahagen bezala, baina maximo bost. Vale. Bueno. Ni fisken ere referentziek izen dinak, zango txat. Zaldiago nauk igual temporalki itzaten. Angus Young, Jimi Hendrix, temporalki nere temporalki. Bai, nola guna izen deskubritzen, Bai, Angus Young, Jimi Hendrix, Dime Bagdarrel, Yngwie Malmsteen. Yngwie Malmsteenekin oso loko honetxan gara baten. Normala, nire bai. Bueno, esan diaten Sweet Picking da epoka hortan, asko haitzen nian da Bergaran jozian jamen, tio.
Ikusten hon itxoan. Bai. Eta gehiago esan baiat, gaur txugeli komentan itxoan, atazian disko bat ingo imaztinek Facing the Animal. Eta inunen ean bilatzen diskue, tio. Inunez, Donostin zehar, ze hostia. Eta egun baten junitxoan, azpeitin, plazantzaban disko den da bat, arkupe. Txugelen akena. Eta han bilanean. Jata, ikusi nian desate, este posible. Aspetine. Buah, erozinean, gara orduan bai, nomez dezan, zeri jarri eta buelta. Eta gero, total, Bergara etorrioan jotzea, eta flipanti zinuen. Bueno, bai, bere roli hortan, Bai, azkenin, bertati berta, emran, inguidek tipo bat, o lepo matiego odiatek. Bai. Etzio termino medio bat. O gusta ezago eta gusta. Bai. Batzago izatizak oso pedanti, baina... Hori, ez pei bat irutzezite askoz zehago deket. Zerri musiki gustatzen mazazamente gustauko zak. Inpin roiu beste. Eta posegarna zein daik. Vale, Nick Andersen zeakue, Helicopter zego. Nungua, markau? Helicopter zegoe. Aha. Helicopter zego, bueno, gitarrista, kantantie. Bai, zan metal fasie bizket pasau nunino, bueno, nu metala eta role horian, claro. Rocka asko haiten hazen itxoan berriz. Eta, ba, Helicopters, Lucifer, dalo grupu, ez? Eta Helicopters zego kantantie, bueno, batiz bat, grupura gitarristi beak, usteat, hoi momentun, neuk nola jotzeteno, baita ere asko identifikatzen nauk. Bai, asko, bai. Eta Euskal Herri mailan zein esan gotua. Vale, azkena lagoiat, garbiza behat zein da. Osea, netza importantina, azkena lagoiat. Aitor zago izena, ez tio, laiza azkenea, ez? Ez. Azarra egon, Ez. Bueno, bat, por supuesto, Gorosabel. Netzao referente bat, noski. Zen gehiago. Hola, gitarrista bezala, hola. Zite goinola etortzen, Beste hola. Grupu mordu, Izen ez, naldi magaz izak grupo dako git. Ez, baino ez tek, zaneat, nik euskal musik lepo txupaiat. Ez atizago bat, pielete bat, o dut, hola o taldik, ez? Baina ez ditu igual gitarrista bezala, o gitarrikin igual, o ni behintzet gitarrista bezala oso referentik izin dinak, netzat. Ez. Etzai apa, tio. Hola, hola etzitek, hola... Etzite hola inoa gordatzen? Ba, naldi magaz ezaiek azkeneako gorretaukoan hori eta aurre hau. Igual kolapsa entzite buruarekin da. Iker Martínez de Zuazo, latzeneko gitarriste. Hori izen den netzako el referente número 1. Gitarrista bezala, netzak latzen izenuan, Ton bombi. bai, daldean eta auto nitxoa guztia. Ja, ez auto itezitean jabe haiek. Da, gitarristia, bai. Gaur etorri da, alboko gaur hemen ziok. Bai, esku eman, da nolata, tzepuak eta zauzkeak, eta bo. Eta gaina, nire irakasli zentzanak gitarrakue esan diatena lehen, haien gitarristi, osea, haien irakasli zenuan, oinatin irakasli zentzanin. Orduan, bai, binkulo bazaban, eta
bueno, ba, hori lepo marka zitean. Aparte, musikita gustatzen zita da hori, baina beak emate ziloan tokie, gitarra aldetik, detalli, punteuk, beti hola, zea paralela bat entzeok, tio. Latzen lehego disko baitzegi igual, gitarra ritmiku zare, baina praktikamente ez ditugu la puntualki detalik. Askotan, uneo laro gehi, beste gitarra zegoela. Nik, buah. Netza kristo nahi zende hori. Ero aparte direktone asko zatu zitean. Eta ero ataitun taldea, diz gero Potenkinen onuan, ja rockeruo, baino, eta punteu getare oso registro aldazian, da, kiston rockeru, eta jotzeik, eski jotzeik tipu, Ja, nahi du maz. eta, bai, hori zendek igual, hemen nik beti hola eukidetena, hola referentzi bezala. Bai, eta bueno, hori zebitan, da oinetzite hola inorro gurritzen. Lasai, ondozioako. Ja, amaitzen guteo, esateik burrende Ekaitz Garmendia ez. A ber, ekaitz beti zendek, nire linguru dut, laune eta hola. Igual hain gertu hauek ez tegi, zea... Eta justu usteiat, bueno, kasu honetan lehen beltza bentzet, beharen zean egon zinin, ni beste musika tipoa da itzenien. Bai, zautzen itxean da, kontzertu eta hori juten itxoan, baina ezuan hola netzako momentu hartan referentziat, da aparte. Osea, ekaitzek beti jo duna eta zaban nivel baten. Osea, ez da hori referenti joan hola ikuste behar bat, osea, un bat, ez? Eta gulo bat. Virtuoso bat, eta aparte ze egurregin, ze energi, ez? Ez dena jun da, bai, hori bai. Baina neure zea bezala igual, ni gitarrista o jotzego bezala, ez ditxoan tokau, zea hortan. Eingo jaten azkeneo galderiek, honek. Baina arte pixket ire guztu gaitzen ego batzuk, azkeneo minutu gautan, hori nahi diat ire anti-guztu jai. Ni ontxe banean aukeria, talde bat, artista bat, ezagerrazteko, en plan, eta talde o artista horrek egin duen diskografio zuen, ezagerrazteko, en plan, por culo. Zein, baziola baten bat espezialki odiatzekena, en plan, azki mategena, hola, rua. Neu bola esatea, zen nahi pasauzkat, nahi buru detortzen bat baino eso. Iri bat baino detortzen eskik. Hostia, galdera gorrak hori, Bueno. Etzaiat, eske hola esateko, hain radikal. Galdera amorruti egin deziok, erabat. Iztila bat emoa eta dios jendik askotan reggaetoia ipau izan. Galdera hau egiten hain aukenetik. Reggaetoien kantantik ez ditxeat ezautzen. Ez nian asmako. Baten bat, esan ez nian asmako. Genero ez dela, ez te identifikata sentitzen egon genero bat noski. Baina ez gaitzazkiat, hola, igual ez dut, bai. Baina, sin más, ez gola amorruego. Zeaino gela pentsatzen egin, eta igual grupo bat hola, baina txite etortzen, baina osea, ni egia konversazio jau, batematekin. Tipo esatela, naski matez egola. Baina, txite etortzen. Zite etortzen. Baina, bueno, hola largo, oso korrekto gara, azken nahi no erantzunak. Bai, en plan, lehen txubeli kiston lorak bota da geotik eta horrega dala esan dixo. En plan, ondo ba.
Hola xeutzio, gusto da nalaiz. Ondo, bai, oso ondo, nervioso hasi nauk. Danak igula atzate uste, tio, ulertzea, niretzat ja nola normala eken, baina, aziran enteitzea gauze berrixe da, hundi jun, ez da. Bai, ezoiko egoera baten, hasieran beti, ez? Ja. Nervioso jartzio, ni behintzet. Bai. Bueno, ondo, errez da, eta gustoa, así que, espero jende entreteniu eta ondo. Batzuk indik aguantatzea bai ikusten, así que... Bai, men, 12 pertsona zaude. Este gutxi. Así que, horrekin gehiago baitu eta... Gauza, Eskari asko, hiri, inbitatzeati baita. Batxe irire... Luzi jointzitek. Konbidapena onartzeatik, netzaten favoridek beti bate bat preste movide hontan laguntzeo eta doziok. Hori, amaitzeo gauza bat dengo, hori, lehen esan dira, ez dira tela amaieragako spoilerri gengo. Esan. Lehen esan dira hori, beti pentatoni jotze gela da, zera. Oin ez gau gaiat, rifa jotzeo, nahi egen rifa. Nahi egen ajo. Buelta bat, basea bat bezala jarri. Nik gainetik improvisau gaiat, intenta baiat frase politi ematen, baina basean nun bukau gaiat. Pentatonik gora eta bera. Zer nahi jotzie? Bota nahiena. Bai, bota eta ni sartu bu nauk. Eitzek ez? Igual egin zutenek pixket, dale. Gehin pixket jarri gozoak, gitarriei. Listo. Eurra. Eskerrik asko da etortzeatik. Pasa, eskerrik asko.